batzen gazorduan gure uste izumagarrena, pero uste laugarren podcasta dala, Txatxilikurriko laugarren podcasta. Eta gorko honetan aisialdi zitzaian inguruan itzingo dugu, eta horretarako Euskal Herrian referentien bi elkarte gonbidatu ditugun arrasatera, Txatxilikurriko podcast berri honetara. Itoitz Serna eta Ainhoa Pinedo. Kaixo, ongi etorri. Kaixo, egunon. Zunguz, segirutxu gatzu hau? Ondo, oso ondo. Bai, olako rekurso bat eukitzia mundiala. Aukera asko maten ditu. Eta aukera hori baleatu ginoen, Txatxilikurretik, horienak eskinetako aukera hau, gai ezberdinak mai gainean jartzeko, eta gai ezberdinen ingola hausnartzeko, patxadas, lasai, ingo presinio gabe. Eta gorko honetan aizialdi zitzaia, orokorrean laitz potoloak, baina, bueno, aldurraten saiatuko gazenak, irutzen magatzue. Ainhoa, Itoitz, lehengo eta behin aurkestia nahiko nuka, aurkestia zeuek pertsonak. Zein da, Ainhoa, zein da Itoitz. Bueno, baina Ainhoa naiz, Zarauztarra, 31 urte dazkat, eta ikasketaz gizarte zitzailea eta pedagogoa. Orduan pixkat horri biltzen naiz. Hezkuntza ez formalan zurrunbilo hortan, sartuta ja urte batzuk bai. Vale, zenbat urte ez denen? Ez denen egonkor 7. Aurretik 3 urte honitzen ikasten un bitartean ebai lanean, aurten 10garrena izango ala, baina bai, batzuk bai. Erki, eta Itoitz. Bale, ni Itoitz Bilbotik, eta berez lehen hezkuntzako gradua ikasi nuen, baina, bueno, oraindik ez naiz irakasle izan. Bai gaztetatik hasi nintzela klase partikularrak ematen, eta ez hitzaile bezala, eta, bueno, gaur egun urtzintzan lanean. Urtsintza eskola Bizkaitik, eta esten Gipuzkoatik. Agian entzule bai esan beharko zau, zer lehen Urtsintza Bizkaia eta Urtsintza Gipuzkoa zinaten, baina zein da honen atzean da honen historia. Bueno, igual zuk dakizu beto. Sorreran bai elkarrekin, Nafarroan ere badau Urtsintza, bai. Baina gero egia da, bakoitzak bere bidea itezula, eta guk bai ikuste genula, nasmen handi bat sortzezula Gipuzkoako Urtsintza, Bizkaiko Urtsintza, eta bestalde ikuste genuen gizartian, eta gero pentsatzetateako alagaiare bai, baina aisialdian inguruko iritzia, edo ez zitzailean inguruko profesionaltasun hori nahiko kolokan da hortan, edo indarra inberdeun hortan, iruditze zitzaigun izena beak eta iruditegiak eta etzula laguntzen. Orduan erabaki genuen izen aldaketa bat itia, marka aldaketa bat bere osotasunen, eta orduan ez den aisialdi euskaltzalea jarri genuen izena bizen bezala. Eta hasiran salto handia izan zen, egia da urduritasuna ere suposatze zigula, ze urtsintxak urte asko inditu urtsintxa bezala, eta esperientzia asko eman digula, orduan guk jarraitu dugu bertako esperientzia hori aprobetxatuz gure egitasmoakin eta aurrea, baina hain bai ez den bezala. Itxura eta forma alatu gatzue, zuen egitasmoa, baina oinarrian berdina egiten. Bai, oinarrian bai. Eta lehen hori ari gara berreskuratzen pizka batez, harreman hori, eta bai. Bai, Urtsintza, Txatxilipurdi, dana, animalitzoa. Bueno, agian azkenengo urtetan, bai bat egin dugula eragile ezberdinok, proiektu ezberdinetan, eta kasu honetan gururok oinarrin baitan batzen gaz, gero sartuko gaz, baina hezkuntza ulertzeko modu bat, aisialdia ulertzeko modu bateratu bat bai konpartitzen dugulako. Jongoaz pixkate baramanan aurkezten esten eta Urtsintza, Urtsintza eskola. Hasiko gaz igual Bizkaia aldetik? Venga, perfecto. Hori, bueno, ya egin da zuzarrera, ez? Urtsintza, bez da, Urtsintza eskola, ez? Elkarte bat gara, eta hor, proiektu ezberdinak ditugu. Alde batetik dekogu eskola, hor, begirali ikastaroak, zuzenari ikastaroak eta bestelako formakuntza batzuk eskaintzen ditugula,
badidez irakaslei edo hezitzaileei, baizialdi taldetako hezitzaileei, eta gero beste aldetik baditugu proiektu desberdinak. Eta, bueno, proiektu horietan balore batzuk lantzen dira, orduan horren araberako arloak ditugu urtzintzan, ez? Badugu gaur egun martxan ditugunak dira parte hartzeko arloa, euskara, eta feminismokoa. Eta gero, bueno, badago komunikazio arduraduna ere, gero diru kontuak eramaten dituzten arduradunak, orduan, bueno, horrela antolatzen gara. Eta hori, proiektuak mota askotarikoak dira, izan alda eskola batean egiten ditugula eskidetza saioak edo eskidetza lantzeko saioak, gero ere euskara lantzeko eta indartzeko saioak ere, bueno, patioa eraldatzeko proiektu bat ere badugu, gauza asko, ez, beti gure lan honetan oso anitza eta desberdina, baina, bueno, beti ere, hori balio batzuen baitan egiten dugu lan. Oso ondo, eta urtsintxatik estenera? Bale, esten Aixialdi Hezitzaile Euskaltzalean lan iteun elkarte bada, eta pertsonan garapena oinarri dakaen heziketa prozesuak diseinatzeitugu, kudeatu eta garatzeitugu, betire euskeratik eta euskeraz. Orduan gure lan arloko zutabiak edo, hezkuntza ez formala eta hizkuntza normalizazioa diala esan dezakeu, eta Euskal Herri mailan lan ite dugu. Gu momentu hontan, gutxi gora bera 30 bat pertsonaz osatutako lantalde bat gaude urte guztian zehar, askotan nitoitzek esatezun bezala, urte osoan ere egitasmoak badaude eta Aixialdia lantzen da, ez da udaran bakarrik. Orduan gu lantaldetan banatzegea, eskolako lantaldean begirale eta zuzendari ikastaroak iteitugu, gutxi gora bera urtean 5 bat talde edo izateitugu, 125 pertsona inguru formatzeitugu. Gero heziketa aktiboko lantaldean gaztelekuak kudeatzeitugu urte guztian zehar, Jaizkibelen Piratan etxean egonaldiak iteitugu eskolakin eta udalekuak ere kudeatzeitugu bertan, gure udaleku itxiak. Gero familiekin ere egitasmoak iteitugu hizkuntza normalizazioan inguruan eta Aixialdi Euskaldun baten alde, parketan ere egitasmoa azkau parketarrak eta jolas dinamizazioak eta gero soziolinguistikako lantalde bat ere badakau, bertan eskoletan hizkuntza normalizazioa, ama hizkuntza, hizkuntza aniztasuna, pixkatorren inguruan hausnartzeko eta hizkuntza ohituran inguruan hausnartzean ibiltzen diala gaztekin, DBH eta LH-koakin. Eta gero, familiei, guraso tutorei, jangeletako hezitzaileai, orokorren Aixialdiko hezitzaileai eta beste formazio batzuk ere eskaintze iskileu hizkuntza ohituran inguruan, motivazio estrategiak, jolas dinamizazioan ingurukoak, pixkator, ibiltzega. Bueno, lan dixente, beraz. Aspertzeko den guaik ez. Elkarteak esaututa, oinarrian, Aixialdian lan iten dugula, hezkuntza ez formaletik, uste 3 elkartiok ez, oinarri berdina dukugula. Eta nahiko ginoan gaurko ontan osnartu, honetaz, Aixialdia hezitzaia. Eta zela uste duzuen, baloratzen dela jendartean, Aixialdia hezitzaia hau. Behar beste baloratzen dan, eta ero benetan ze potentzialia daukan hezkuntza motonek bai. Nahikoa baloratzen da, jendartetik. Bueno, nik uste hor, hasi bar garela pentsatzen ez, edo hausnartzen, euskuntza bera nola ulertzen den jendartean, ez? Askotan, hezkuntza, esaten dugunan hezkuntza, lehenengo gauza da, eskola edo ikastetxea edo unibertsitatea, orduan ez, beharrezkoa dugu, hezkuntza formal horretatik aratago ulertzea hezkuntza bera, eta hemen sartzen da gure lana, ez? Aixialdia eta hezkuntza ez formala, informala, eta horrek duen garrantzia honetan, ez? Orduan, behin hori ulertuta Aixialdia hezkuntzaren barruan kokatzen dugula, hortik igual hasiko gara, ez, ulertzen benetan ze ekarpen egiten duen, eta baloratzen. Askotan hori, zerbitzu gisa bakarrik ulertzen da, ez? Ondo pasatzen ari gara, eta listo. Eta horren atzan dagoen guztia,
Bagoiaz poliki apurtzen hori, hau da, hezkuntza eskola da eta beste guztia, beste zerbait da. Bagoiaz poliki apurtzen hori? Nik uste baietz, pandemian egia da, aitortza txiki bat edo hor argitxo bat piztu zen, aixialdiak zekan garrantzia, azkenen etxian ginean, eta hortik kanpo ez genekan ezer. Orduan nik uste pandemia garaian eman zitzaiola balio bat, baino, gizarteako haindik, zuk esatezen bezala hezkuntza formala ulertzean hortan, oraindik lan asko da hoiteko, eta askotan entzute deu, nik inguruan behintzat, eskezuek jolastu itezue. Bai. Jolasa, bai, baina eske jolaste deu helburu batzuk lantzeko, balio batzuk lantzeko, jendia ezteko, ez da baloi bat hartze deuta, ja. Azkenen gu aurretan erabekin da gaztekin gabiltza egunerokotasunean, bakoitzak bere motxila daka, eta horrekin kudeatze dugu, azkenen ezitzailea gea. Hori da. Eta hor dago askotan, salto hori begirale eta ezitzaia askotan guri gertatzen zaigu. Bueno, zuen lana oso divertigarria izan bar da. Bueno, izan alda, baina bada, baina, bueno, aitortza bat bai egin bazaio eta, bueno, pues balioan jarri ere. Nik uste jolasa ez da hola ikusita ezteko tresna bat bezala. Eta kriston tresna hona da. Orduan horrei balioa ematia ere kostatzea, ustez gaur egun. Bai. Dibertsioatik aratagore, badalako. Bueno, jolasen gaixak beste podcast bat esko. Bai. Beste meloi bat. Jolasa tresna da, la jolasa bere baitan da jolasa. Kontzen, debate politxa. Egingo inoan hemen. Dana dala, gure lanak baduka zerbait, agian hezkuntza formalak ez daukana, eta hori aldarri ero bentzat mai gaina jarri behar dugula, ez? Aizialde zitzaian edo hezkuntza ez formalean, gure esparruan, ez dauku eduki batzuk. Daukuna balio batzuk sustatzeko asmo, gogo, borondatea eta helburua. Eta horrek, kriston aukerak eskaintzen duzko. Eta bestale batetik, gozamena daukula oinarri, ez? Dudi gabe. Ez da egite, zera bizio zuen hori zuen egunerokotasunean. Bai. Azkenean zaila da ere, hori pentsatzen dozulako ez haudela ezer lantzen, eduki bat, baina, bueno, ari gara pilo bat eduki benetan lantzen, eta hor, mila ez galderari erantzuten, 1000 ekarpen edo egiten dizkio aizialdiak hezkuntzari, jendarteari, eta ez dakit. Terabiltzen da metodologiare, bai, azkenen dinamikan bitartez lantzen deunen, harremanak ere beste modu batea sortzen dira edo daude, jendian prestutasunare bai, gai batzuk lantzeko nik uste hezkuntza formala aldaketa bat ematen nahi da hortan, oraindik estrukturalki askoz zurrunagoa da, rolak oso zehaztuta daude, botere harremana ere irakasletatik ikasletara, ikasleen arteko lehia hori, eta aisialdian, balioetan ez den deun momentu hortan, beste realidade bat topatzen dugu. Jendia aske da, gauza asko puskatu iteia harreman edo botere horiek, orduan horrek aukera emateigu hezkuntza formalean ite ez dian beste gauza pila bat praktikan jartzeko, eta... Bai, eta horretan esaten dozunez, askatasun horretan norberaren izaerak bebai hartzen du piso handia eta respetatzen da benetan. Eta, norberaren hori ez, garapena, lehen zuk esan duzun bezala, hori errespetatzen da eta bultzatzen da garapen hori benetan, ere aizialdiak bere espazio, bere mugak eta bere utzunak dituela, baina, romantizatu barik, baina norbanako izaera hori, benetan garatzen dela. Eta gozamenetik, betire, no? Nik uste eta askotan hori dala, bizipenak sortzen, izaten, orduan hori, oinarri tolo da. Bai, harremanak aipatu duzue, eta igual, harremanak di hain zuzen gure lanan oinarri, ez? Aurrekin, nerabeekin, familiekin ukildun harremanak, eta igual hor jartzen da foko, igual beste esparruetan jartzen ez dan foko hori, ez? Harremanak zelakoa dira, osasuntxua dira, eta osasuntxua izateko zer egin behar dugu, ez? Beste meloi badaude bai, Eta zaindu biharrekoa, askotan oso gizarte individualistan gaude, eta nik uste eta aisialdian oinarria badala talde izaera hori, orduan norbean pribatutasuna lekua errespetatu, baino talde bezala ere nunkokatzenean lantzeko, askotan gu gure beharretati bakarrik ikusten badeu kostatzen zaigu bestian beharrak ere ulertzia eta laniteko garaian ere komplikatzea egoera. Bai, eta etxe bakoitzen daun
egoera. Bai, eta horbe bai, azkenan beharrezkoa izaten da, eremu desberdinetako eragile eta agentekin lan egita, ez? Ba, igual, hemen gaudenon artean oso erreza da harremantzea, baina gero, ba, hori harremanetan jarri barzara, ba, igual, hori, familia elkartearekin, edo... Gizarte zerbitzuakin. Hori da, edo irakaslekin, edo, bueno, bestelako eragile eta, bueno, herri mugimenduko zein bestelako kolektibo edo taldeekin lan egiten dugu, orduan horrek bai ematen dio beste bai izaera bat eta... Nik uste hor oinarria badala, oinarrien herri ezitzaile filosofia hori beharrezkoa da, eta aisialdiak realidade hori jartzeula mai gainean gure partetik, bai, hezkuntza ez formaletik. Bai, azkenean herri moduan ez nahi badugu, hezkuntza eragile guztiak hartu ditu kontutan, eta hezkuntzan lanean dabizten, gabizen eragileak ere, bate imarko dabe, hezkuntza formalekoekin, eta hor, ezin gara, bakoitza bera aldetik. Hori da. Bueno, markoa jakokatuta, zertan gabizen lanean, zertan jartzen duen hori. Claro, lanitu zerbaitetarako, eta ipatu duzu ez, balio batzuk lantzeko. Eta botako itxut batzukola, ez? Eta bero, bakoitzak emongo luke podcast batzutarako. Baina azkenengo aldian giotik kanpo. Bai, bota. Azkenengo aldian bai pizketxo bat eskietzan, feminismoan, ikuspegi feminista, eta zuek aurrekin, nerabekin, bai hizkuntza formalean, ez formalean zabiztena, hori ez, eta lanildoa dauzkozu biok ez, honetan garatzeko. Bueno, erronka gero eta nabario antzematen duguk, ez da egizuek zela bizio zuen hau. Bai, bueno, geroz eta nabariagoa da, ez? Azkenean erreakzio bat dago, bueno, pues testu inguruare aldatu delako, orduan, askotan, bueno, jartzen da dena super dramatikoa eta pesimista, buf, eske belaunaldi berriak, bueno, belaunaldi berriak daude horrela, igual, ba, privilegio batzuk, bueno, kendu zaizkielako eta nabaritzen da, igual gure gurasoekin konparatuta, ba, ez dakit muga horiek ez zeudelako hain argi, orduan, ba hori nabaritzen da eta saioetara zoazenean ba nabaritzen da nola ja oso gaztetatik bueno, erreakzio bat dagoen eta oso argia gainera eta geroz eta konpartituagoa, orduan, bueno, hori alde batetik, baina bestetik ere nik uste bueno, balioan jarri behar dela edo aitortu behar dela, ba, bueno, mugimendu feministak horretan egin duen lana eta pues, horrelako elkartetan bebai dagoen ikuspuntu feminista hori eta, bueno, pues zerbaiten gaitik gertatzen dela erreakzio hori, orduan, bueno, bide honean goazela uste dut, oraindik, pues, bueno, lan handia dago, baina, bueno, uste dut ulertu behar dela testu inguruan, ez? Askotan, jausten garelako, ba, hori diskurtso simplista batzuetan, edo, eske orain dia supermatxistak, bueno, ez? Horre... Jendartea berez da matxista, hori da, eta horbe bai fokoak entzeko eta erruduntasun hori, eta, bueno, ez jausteko hor, bueno, niretzako trampa batzuetan, ba, beste belaunaldiak ere badirelako horrelakoak, edo igual txarrago, orduan, bueno, lana badago, baina... Ardura berezia daukozu elkartetan, ikuspegi, bueno, galilo bat daukozuen momentuan bai, ez? Baina... Bai. Daukozue estrategia berriak, daukozue aliantza berriak bilatzeko aukerak. Bai, hori, pues azkenean testinguru aldatzen doan enean, ere gure proiektua, gure dena aldatzen goaz, ez? Justo lan honetan, eta, bueno, besteetan bezala, ba, beti horreten gabe moldatzen eta formatzen egon behar gara, orduan, bueno, ba, behar dugu ba, estrategia berria eta bueno, horretan ari gara, baina zaila da ere. Bai, berdintasun planak, azkenean formazioak gu ere formatu, gero guk esku hartzez zuzenetan eragiteko. Erreferenteak, ez da, azkenean esaten daunak ez, ezitzaia aurre zitzailen dirabe harreman horretan, erreferente positiboak lortzea, eta erreferente positiboak izateko, bausnarketa behar da, jakintza behar da, esperientzia behar da, eta hor ratxetan kasartzeak behar dira bai, Bai. Praktikatik ikastea, hori egia. Bueno, hoxen eskietza eta hoxen, gure egitasmo feministak abertzela bilakatu aldien. Bai. Poliki. Vale. Hizkuntzan gaixa, irurogoi, maritxatxilipurti, esten edo urtsintxa eskolai, batzen gaitxu gure aizialdi egitasmoen edo gure proiektuaren oinarrian hizkuntza badaula. Eta batzuk adibidez hortarako jaio ginen. Ez dakit zuen realitatea zein dan, eta zela eragiten dagoen honek zuen lanean.
hizkuntza bizi berritzeko egitasmoak, hizkuntza berpisteko egitasmoak dituzue eta zela gauzatzen duzuen hau. Bai, guk bai uste deula, gure lan arlotako bat hizkuntza normalizazioa da, eta aisialdia momentu eta eremu egokia dela erabileran eragiteko. Batez ere, aur, gazte eta familiak bai hizkuntza ohitura berriak sortzeko, hausnartzeko, gaztekin ere askotan lantzen deu zer eragindakan hizkuntza hautuak, hizkuntza bat edo bestia hautatziak, horrek hemendik urte batzuta zer eragin izango un, ze ematen digun hizkuntza bateke bai, orduan lana dago, eta azkenen sare sozialek eta gaztiak kontsumitzaituen edukiak eta lan gehiago behen autua dela eta hor bai sortu iguela beste behar bat lantzen jarraitzeko, baina esate zenun bezala hausnarketa da oinarria, orduan ez dugu ezer lortzen diskurtso batekin jun, behaiek ez badue aurrenengo pertsonan ikusten, bizitzen, orduan lana bada. Bai, azkenan erronka bat da, ez? Eta erronka bat, zuk esaten duzun horretatik ez jausteko bat derrigortasun batean, esaten duguna, ez? Euskara altzor bada, zaindu behar da, bai, bada, baina, nola egin aldugu benetan aurreta gazteekin konektatzeko, eta hori esperientzia positiboen bitartez egin behar dela. Ze bestela, ikusiko dute, ez? Derrigortasun bat bezala, eta kerroio, hau da klaseko gauza, askotan horrela ulertzen dela euskera, orduan, hortik ateratzea... kontrako jarrera lortze dola. Orduan erronka bada. Horrela esango nuke. Eta karagurrizigaz arrasaten, baiara hontan, edo Sarautu Donostin, eta horra liaga daukogu. Aldiz, Urtsintxa, Bizkaia, Bilbo handixan, eta guk oso arrotzen jakun hemen udaleku batzuk gazteleraz, aizial Italia eta gazteleraz bizitzea, baina realidad hori existitzen da, eta hor dago, ez? Eta uste baino, gure ikuspegi Gipuzkoa zentrista ontatik, errealitate hori badago, eta azkenean, zan bezala ez, erronka bada guretzako ere, gure asmoa da, gure jarduna euneko eunean euskaraz egita, baina beti daude trabak. Eta, hor, hasi gaitezke, behiralik ikastaroko ikasleen artean batzuk, ikusten da, ez, zailtasuna dutela euskaraz aritzeko, ulertzeko inkluso, orduan, hor, hausnartzeko tartandi badago, eta gero ere, sartzen garenean eskoletara, edo hori eskolaz kanpokoetan edo analakoa, umeek bebai nola erabiltzen duten euskera, eta, hau guztia ulertu behar da, lehen bezala, ez, testu inguruan, eta azkenean, estrategia konkretuak erabili espazio bakoitzan, azkenean ez da berdina ondarru baten edo Balmaseda baten lan egitea. Orduan, oso desberdina da errealitatea eta horren araberako estrategiak moduak edo erabili behar ditugu. Baina, hor ari gara promo ingo Bilbo inguruan hor badago Euskararen aldeko mugimendu bat sortzen ari dena, eta justo bi aste barru topaketa batzuk egongo dira, izialdi zitzai eta euskaldunaren inguruan hausnartzeko eta estrategia batzuk pentsatzeko. Orduan, badagoela mugimendu bat, badago lan bat hor ari dena bideo honetan egiten, orduan hori bebai balioan jartza. Hizkuntza oinarria balio bezala aipatu dugu, ezkietza feminismoa hori erronka moduan bebai, eta betidanik izan duguna dela aniztasuna modu positiboan bizitzen. Eta superatzen dut, geukiten du bezala zuen egitasmotan bebai, baukiko dozuela erronka hori, aniztasuna, gero eta anitza babaz, kontzientzia gehiago doko anitza gabela, eta nola sustatu bizitzeko modu positiboak. Guk izen aldaketa eta ingenunen aprobetxatu genuen irudi, forma geometriko diferentiak eta islatzen, aixialdia anitza dalako, lekua dakalako aniztasun horrek, eta hortik ikuspuntu hortatik eta horreko horiekin jokatu berdeulako. Baina lana badago. Azkenean hori ez, nondik hitz egiten dugun, nondik sortzen ditugun proiektuak, norentzat, hor begiradak hori da, hausnartzeko asko dago.
Bueno, hezkuntza ulertzeko modua, feminismoa, hezkidetza, aniztasuna, hizkuntza, oinarriak. Bueno, bagoiaz, poliki, bakoitzak, esan bezala podcast bat eskaini beharko. Bai, orduak eta orduak. Hauzen hartu eta erosta hauza, bale, eta hau zela egiten da egunerokotasunean, zela egiten da gure eguneroko jardun ezitzai horretan, eta ze tresna ditugu, eta ez egite guk beti esaten duguna, gure tresna nagusiak guk garela. Ezitzaia berak diela, eta hori zaindu behar dugula, ez. Dana dela, zuek egitasmo mordoska dituzu, eta gorko podcastea behin egin joan baliatzateko bitu, goitako bat aukera hartuko dugu, eta bat aurkeztu, bat ezagutu. Orduan, ez tekizien benaztea. Eta zuen, momentu honetan ilusioa sortzen duten egitasmo proiektu bat, ero bentsate una ekartzia nahiko zineten bat. Bai, nik harrera hon egitasmoa nahiko nuke aurkeztu, zuei azaldu behintzat. Harrera hon. Harrera hon. Bai, beti esate deu, Euskal Herria, harrera herria, baina aurretan erabiak nun gehatzen dira harrera hortan. Orduan, urte batzuk bagoaz Tolosaldian garatzen, Euskal Herrira iritsi berri dian aurretan erabiak euskerara modu xamur, gertuko eta ludiko baten gerturatzeko egitasmo bat burutzen, eta gero tokian tokiko baliabideak ere ezagutarazten. Momentu hontan 6 urtetatik 12 urte bitarteko aurretan erabekin gabiltza, 2 adintarteka banatzeitugu, beharrak ere ez dialako berdinak, 6-9 urte bitartekoak eta 9-12. Orduan, jolasan bidez eta hizkuntza jolasak dialata, elkarrezagutzeko jolasak dialata, aniztasun hori aintzat hartuz eta aldarrikatuz ekintzak eta iteitugu, astian behin 2 orduz, ez hitzaldiakin eoten dira, eta asmoa da, behaien herriko baliabideak ere ezagutzia. Liburutegia daola, guazen liburutegia ezagutzea, txartela berdala, guazen txartela ateatzea, herri bezala ere, dazkan baliabidean artean, parkiak eta plazak dazkau, ordiala harremanak sortzeko lekua ere, orduan askotan iritsi berriak dianen, behaien auzoko parkia ezagutzeu eta hor gehatzen dian hortan, guk aprobetxatzeitugu ekintzak ere herriko txoko diferentetan itia, ezagutzen juteko, parke plaza ezberdinak, harremanak sortzeko, eta horrekin gabiltza. Proiektu polita beharrezkoa, eta... Erronka gero eta herri segregoak ditugula esango nuke, eta nola apurtu hori, ez? Eta nik uste guk hor... Eta aizialdian... Bai. Gure zerbitzu ezberdinak kudatzen ditu, eta gure ludoteketako ikuste bestik ez da. Honeko 80 gora etorkin ezin malabak dira. Bai. Kontu da hor erantzukizuma duguna gu geuk euskaraz bizi nahi dugunak edo herri anitz bat bizi nahi dugunak, como positiboan, ez? Holako egitasmoekin, saiakerak egin beharko ditu. Bai. Bueno, familia hon, ez denen egitasmo bat, urtsintxa joan goaz, ez da izeneko zinuke nola... Bai, saia egin zaita aukeratza, zeuri, azkenan ditugu asko, eta momentu batzuetan batzuk hartzen dute garrantzi handiagoa beste batzuk baino, baina orain ikasturte honetan eta aurrekoetan bai ibili izan gara hori lehen aipatu dan bezala patio eraldaketak egiten, baina ez patioa aldatzen horrela ez, egun batetik bestera prozesu parte hartzaile baten bitartez egin nahi dugu, eta hor lehen aipatu dugun bezala ere hezkuntza formalarekin batera, irakaslekin eta noski aurre edo gazteekin, ikaslekin haien beharrak eta nahiak erdigunean jartzen. Orduan, uste dut dela proiektu interesgarria salto egiteko, ez, aizialdi edo hezkuntza ez formal eta formalaren arteko, hori elkarlan bat sortzeko, eta, gauza asko utzi aldituela, agerian, eta, hausnartzeko hori, kontu asko ateratzen direla, lehen esan dugun bezala, irakasle eta ikasleen arteko botere harremanak, haien arteko harremanak ere, ez dela bakarrik gelditzen jolasgunean, esan nahi dut, azkenean, hori zabaltzen dela hezkuntza formaleko egunerokotasunean eta dena, orduan, proiektu interesgarria dela ikusteko, hori,
puntu desberdinetatik, eta bai. Esaten ginoen bezala jendartean aizialdiari, eskuntza ez formalari, edo aizialiko eskuntzari garrantzia eman behako bezala. Ze garrantzitsua fokoa jartzeare jolas ordutan. Hori da, bai. Patiotan. Bai. Itxuran bai, baina baita patietan gertatzen den horretan, ez? Hori da. Askotan igual da, denbora batero leku bat egoteko hori, baina karo, segurazki, eta barkatuko duzte irakasle guztiek, eskolako momenturik importantena, bai. Horraztea bana. Claro, hori da. Orduan, hori nahi dugu, ez? Mai gainean jarri, azkenean ez dela bakarrik hori, jolasten daudela eta ateratzen direla patiora, minutu hori, lasaitzeko eta gero berriro klasera, ez? Beste, hainbat gauza gertatzen direla hor jolasgunan eta horretarako espazioa egokia izan behar da eta bertan ematen diren harremanak eta den. Beste podcast bat. Bai. Hemendik aterako ditugu. Bai. Vale, bueno, ja, maitzen joan beharko, ez da gizima denbora zen Peru, baina hemen... Erki. Bueno, bai, igual, dare gai batzuk agian entzulentzako, esan aldiela, igual ez hain ezagunak ez, titulazioen kontua igual nahiko nuke zuten hitz egin bai ez. Biok eskola zarete, bentsat aizialdiko eskuntza, aizialdiko begirale tituluak eta zuzendari tituluak eskuratzeko formazioak eskintzen dituzue, gu ez, txatxilik ez. Eta titulazioen kontunetan badago, hor sortzen da zalantzak, eskak eta moduak bai. Bueno, zuek eskola dituzue urte guztian. Eta zuen formazioatik titulazioak lortzen da, Euskal Herriko Jaurlaritzako homologatzen titulazioa. Beharrezko da, titulo bat, udaleko askotan lan egiteko. Batzutan portzentaia bat behar da. Bai. Gauzak aldatzen dira este kontunetan, titulazioen kontunetan. Bai, jonik, Gipuzkoa meintzat, bai ikustetela, dula urte batzuk, bazeon mugimendu handi bat, Castilla y León, Burgos aldea juteko, ikastaro espres hauek itea, eta azkenengo urtetan lanketa bat indare bai, eta esango nuke berriro aidala ezakedan garrantzia ikustarazten bertako formazioak ze garrantzi dakan, balioan jartzen jolasak hizkuntzan lanketa eziketa abea azkenean 150 orduko arlo teoriko bat daka eta gai asko lantzen dira, eta nik beti esatete aixialdiko ezitzaile ez baezu nahi izan ere, edo zein gomendatuko nioke pertsona bezala hausnartzeko, ezteko eta garatzeko ikastaro hauitia, edo zeinentzako baliogarria izan daitekelako. Eta bai ikusietela aldaketa bat, ez dakit Bizkaian nabaritu dan edo ez, baina jendia idala bertakoai... Bai, nik uste oraindik dagoela, jende bat azkenan bada hori ez, nahi dotatera harin gero udalekoetan egoteko lanean. Ordan hor ere ez perfila zein den... Titulazioan balioan jartze hori, tituluari garrantzi mote hori. Nik uste torrek alare badakala lotura bat azkenengo urtetan aixialdiko ezitzailean perfila aldatu inda, geroz eta gaztiagoa da hortan, begirale ikastaroa iteuen askok da udan laniteko, helburu hori, beste askok, beste helburu batzuke bai, baina perfil hortako ikasle asko dazkau, eta normalian unibertsitate edo FP-ko kursua inbitartian izatean lan bat da. Leno bai jarraitzen genula, eta guk, bengauden hontan, jarraitze deu aixialdian lanian, baino geroz eta gehiago ikustea, behin ikasketak bukatu ituenen, ja, ikasi duen profesionalak dian arlo hortan zentratzen diala. Esango nuke, lotura zuzena dakala, aixialdiak ez dala profesional bezala ikusten, eta horrek eragin zuzena dakala. Orduan...
erronka bat badakagor Hori da. aixialdi ezitzailea profesionalago ikustarazteko. Bai, guretzako ere garrantzitsua da, bueno, titula lortuko dute, baina asmoa ez da hori bakarrik udalekoetan lan egita edo, bueno, hor, aukera badago, baina asmoa izan behar da aizialdia mugimendua bera indartzea eta, bueno, sustatzea, ba, hori, aizialdi taldetan, elkartetan parte hartuz, herriko besteragiekin harremanak sortuz, orduan, bueno, hori izan behar dela helburua, baina egia da perfila askotan dela, bueno, ba, hori, diru bat ateratzeko, eta ere ulertu behar da nondik datorren behar hori, azkenean, bueno, pues gazteak eta prekarietatea batera doaz, orduan. Bai, esaten gauzak aldatzen da biztela, alde batetik badagolako hor, ez, beste, igual, EAen dagoen realidade bat ez dago beste komunidadetan, eta, Gaztaro Express horrek danak bateratzen dira, eta, bueno, egun batzutan batera, intensibo, egiten lanketa horrek dare beste leku batzutan, eta ere beste batetik, lanbide heziketak bai, ikusi dugu azkenengo urtean usteot, sartu da bela bai, aizialdi begirale titulua beraien titulazioetan ere bai, ez? Bai, eske hor niretzako aldatzen dena edo da alde batetik noski edukia, baina gero zuk esaten zenuen ere ez, bueno, ikastaroan zehar metodologia eta dena zelakoa den hor, bueno, ezberdintasun batzuk egon barko dira nik uste, azkenean gure metodologia parte hartzailea delako, dinamikoa eta jolasa dagoela erdigunean, hortik hori benetan uste dugulako eta, bueno, hemen ez da azkenean lehiakortasun hori egota gaitik, baina, bueno, uste dut bai hor dagoela diferentzia, ez? Edukietan eta, bueno, pues egiteko moduetan ere, irakasteko eta ikasteko moduetan. Bueno, hortxin bagoela meloi bat zabatzen aurrengo urtetan, ikusiko nola garatzen dan. Bueno, maitzen joateko aizialdi ulertzeko moduan bai, hor honetaz itzen alko ginuke, denbora normalen eukitzen dugu oporretan. Eta oporrekin lotzen dugu udalekuak bai. Eta igual aizialdi egitasmo potentienak intentsuenak udalekuak bezala irudikatzen ditugu etortzakunean, ez? Kanpora joan, lotara, uste ate joka duku gea. Aspalitik hasi gaz udalekuan prestatzen. Baina gero eta gertu ikusten ditu. Kitestenek udaleku propioa ditula, urtsintxak eragintzan mitxarte, hortzen zuen harreman horretan bebaduko zuela udalekuak. Zela bizi duzu udalekuak zuek. Da momentu polit bat, baina oso intensua. Eta geroz eta lehenuo hasten dana prestaketakin, gu gabonan bueltan ja hastegea programazioak, interesguniak eta pentsatzen, eta geroz eta berandu bukatzea, ze udaleko ez da bukatzen udalekuko azkeneko egunean. Ebaluatin behar da, orduan jarraipen bat ere ematen zaio, orduan ia ikasturte guztiko momentu bat da, oso polita, gero bizipen asko daude, aurtan erabe gazte askok ere parte hartzen du, eta hori aldi berian oso positiboa eta berazgarria da, baina bai lana hartzen du. Guk 300 bat hezitzaile edo hartzeitugu udaleku itxi bitartez, orduan dimentsio asko handitzen zaigu elkartean bertan. Bai, orduan hor. Zurrumile hortan. Disfrutatzen, pozik, baino hor. Arduraz. Bai, azkenean hori proiektua eta kalitatezko zerbait eskaintzeko beharra ere badugu, orduan horrek eskatzen du lan bat eta prestaketa luze bat eta bai. Nik uste ez dala ikusten, zenbat lan dago udaleku baten atzetik. Hasien aipatzen joan ez balioan jartzen du, baloratzen dago esialdiko eskuntza, bai. Ez dakit, ez udaleku duen atzean dago lan hori nabaritzen da ikusten dan. Eta ikusten. Bai, eta azkenan hori udaleku mota asko ere badaudela ez, eta toki bakoitzan zentzu bat duela, orduan. Vale, ondoritzen mogatzu amaitzen beharko baz. Bai, podcast morbak dut jakuz, Tira egin da. Bai. Aukera maten dozku beste gai batzuk lantzeko, bai. Ez da guztuan zaten? Oso. Bai. Oso. Ni urduri etorri naiz. Atera zen joan da, eta oso, no?
Erki, bueno, bakizu erosin momentutan elkartuko azla berri hemen, beste meloiren bate amai gaina jartzeko eta estripatzeko. Oitxuri hartu dugu eskatzeko gure gonbidatuei abesti batekin amaitzeko gure podcast hau. Ez dakit, zerekin amaituko dugu, nikote. Zatu dugu, dena aldatzen da bestiakin, hezkuntza ez formalak ere aldaketa hontan indarra hartzeun eta aldarrikatzen dugu. Itzeiten dugun guztia, barne gaitzen du. Oso, baizia zorruin jungo, indezen abesti honekin amaituko gure eskerrik asko bikote. Zuri, azuei. Animo zuen proiektutan eta balkar ikusikoa seguru. Ondo segit animo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua dena aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txori